Ez dakitu hartu otezaren lehenengo edizioko lekukoa. Ez du sekula ingertu izan testigu bat edo lekuko bat. Zuren handik urbilago dago gugandik baino, argi dago. Baina lehenengo lekuko horrek, Remijo Mendiburuk egindako horrek, burua uste batzuk eman zizkizuen. Korrika oinatitik abiatu zen, utzik, mezu gabe. Gerora etorri izan mezuaren kontua eta Urdiainen sartu genuen mesua. Baina lasterketaia abiatuta zen. Lasterketaia abiatuta, oinatitik, eta bidean hainbatetan lurrera jauzi, jendeak ere zabaldu, itxi eta korrika amaitu. Oholtzara igo, zabaldu eta... Zer, ez zegoen mezurik? Bate, arrazorik ez ba. Eta zer egin zuten momentu hortan? Mesurik ez zukatenez, han bota zuten, mesua irakurri ostean, bota behar zuten diskurtsoa. Baina ezakit gero horrekin protokoloren bat edo arautu den edo mezua behar bezala bere lekura iritz dedin neurriak hartzen dituzue orain edo nola? Bai, orain iten ditugu paperezko kopiak, digitalak, eta aurten zaiatuko gara audio bidezkoa ere. Bai. Eta 3. ediziotik aitzina ordea, protokolo aldatu zenuten, eta eskatzen hasi zineten, ez? Mezuan norbaitek idatz zezala. Hori da. Lehenengoa pixka terraz edo izan zen, baina gero, urrengo korrika, mezuaren ohitura hartuta, eta oin zer sartuko dugu, zerbait behar dugu, nork egingo digu, eta beti, pentsatzen Euskararen bueltan ibiltzen zen jendea, eta hortik tiraka, prozesua hasi zen, urte bakoitzean norbaiti eskatzeko.